jo, eski guain talde asko ez dare musika urbanoa bezala egiten eta hola. Eta Markelek esan zigun, hori da zarrak zaretela. Osea, hori pentsatzen badezu bola, da zarrak zaudetela, eta eski igual egie da, Askotan, jendeak jartzen dizu etiketa, zuk egiten duzu, jo que se, punka, zuk egiten duzu popa, eta orduan, horregatik zea modu batera o bestera, eta horregatik entzun behar duzu A edo B. Eta da, ez, igual Brigada Lokokoak entzuten du Aitana, Fuego, eta gustatzen zaio pilo bat. Zildurari ondoari, haua bizi goizeani, hasi beste naiz egin. Ekartzeitu prakamotzak bakarrik kargaiteko. Izeritzen detelako pilo bat, eta orduan gero aldatzeko, oza da, pixkat kirola, bezala, Bai. dugu. Gu daukagu, el klitxe Manford & Sons pila gustatzen zaigu, eta, Markusekin kolaboratzea izango zen, la hostia. Uste emailien bat iritsi zaila, noiz Bai. bai. Por si acaso. Eta erantzunik heldu da? Ez, baina disko guztietan, atatzen dugu diskoa eta email bat bidaltzen diogu, beti. Iten dugu bersioa sartu, manzillatu, behin nekatzen ganean, beste bat. Sufritu ote duen, hemen ez egotea, erabaki duena, leporaino, egote hori, ezin zaion leporatu. Ondo etorri, zona berezi honetara, guretzako plazera handi bada, zer eta gainera, ordu bete ingurutxo ingo dugu, atzerapenatxo bat egin hasi garelako, baina guretzako plazera handi bada, zer eta nogen taldea gonbidatu ekitzea. Kaixo Markeli digoraz, kaixo Ane negurera, plazera bada guretzako, zuen dako, guretzako dozona egotea, gonbita, gustora hartu dozuela, ezta. Bai, arratsaldean mi esker gonbidatzeagatik eta pozi gaude hemen. A ber, zenbat zaigun. Erto, 10 urte, nogen taldeak, eta berentan zabizeko lagunek be sare soziala ipamena indotzi, 10 urtetan eta musika taldei begira, sare sozialak izan dute bilakaera gutxienez aldaketa esanguratsu bat, ezta? Bai, bihurtu da pixka bat sare soziala, gu igual ez gea sare sozialetan hainbeste ez gea injaiokola, orduan bihurtu da kasu askotan, jende askorentzat behar bat, bete behar bat, munduan eoteko edo jende gara iristeko modu beharrezko bat. Beste batzuk oso ondo modatzen dira, eta baina guretzako pixka bat da esfortzu bat egin beharra gure partetik hori, egoteko saretan. Eta podcastaren lehen geltoki honetan, podcastaren mundua, segundako ezaguna da? Ez gehiegi, egon izan gea beste podcast batzutan, eta egia da oso atsegina dela solasaldi moduko badalako, ez? Eta nik egia da ez ditutela gehiegi kontsumitzen ere ez ditut asko entzuten ikusten Markel, igual zuk geixego entzuten dituztula, baina bai da modu bat, parte hartzeko oso atsegina iruditzen zait formatoa. Eta Markelek esan duen bezala, sare sozialai buruz ez gehala oso jaioak edo horretan, eta nik uste gure sare sozialak argi uste dutela diela guretzako pixkat baitare ondo pasatzeko erramienta bat, naiz eta noski oso beharrezkoak dien informazio emateko, jendeak adibidez jakiteko gaur hemen egongo ginala, eta hola, baina asko gustatzen zaigu bai, naturaltasunez pixka jolastea, eta horretarako ere erabiltzeitugula. Adibidez, eta Marte Lasarteria entzun berri diogulako, akaso, eta musika munduan ere posible da gertatzea, uste duzu sare sozialek ere eraginda harinegi bizi ote garen? Bai, nik uste errepikatzen den mantra badala, eta gu bizi eguna igual, guk eukidegu zorte ona otxarra ezakit, baina zortea jaiotzea ez, sare sozialak egon baino lehenago, eta gero sare sozialak sortzen ikusi ditugula, eta, bai iruditzen zaigu, erabat, ez da igual sare sozialen kontuagatik aldatu mundua, baina mundua aldatu da, eta bai egia da oso instantaneoa bihurtu dala dana, oso eferbestentea bezala. Eta, horren adibide da, ja ez direla kasi disko luzeak konsumitzen, eta jendeak entzuten duela playlistean abestiak enpaketatuak, eta abesti bat abertista bakoitzarena, eta horrela, eta orduan, egia da hori pentsatzen dugula, baina gero ere bai badago hor, agian podcastak dira irla txiki bat, baina azkenan... Arnasune bat. Bai, podcasta formatoa azkenan ez da formato bat
efervescentea edo ez da formato bat dinamikoa esango dugula. Osea, da formato bat ordu bete, 2 orduko podcastak badaude, eta da konsumitzeko lasai. Osea, viniloa izango zena irratian edo horrelako zerbait. Orduan, bueno, badaude horrelako arnasgune batzuk, edo, bueno, ez dakit. Ederto esan dugu, Nogen taldeak 10 urte egin dituela, eta 10 urteko bira horren iragarpenetako baten mentzat, Antxon Telleria eta Mikel Oyarzabalen labur bat ikusi genuen. Ez dakit, Antxon Telleria ezagutzen dugu, eta bueno, interpretaziorako joera baduela jakin badakigu. Mikel Oyarzabal ere nahiko suelto ikusi genuen. Ez dakit, Mikel Oyarzabal bera Nogen zalea den, eta Nogen real zalea den. Bai biak, ez? Esango nuke baietz. Bai biak, bueno, historia polita daukagu Mikelekin. Bota. Egon ginen Kuban kontzertu bat ematen, bueno, egin un bira txiki bat, Fermin Muguruzarekin batera junginen Kubara, eta, bueno, lehenko kontzertua iritsi ginen, eta segido junginen taberna batetara hor jotzea, Lagun Bila Berde ditzen zen, eta jotzen ari ginen, eta batean ezagutu genuen Sarri. Hor, Joseba Sarriren handia ezagutu genuen, eta guretzako shock impactante izan zen, ostras, Sarri, tal, ederra. Eta gero, batean publikoan bira geunden, eta, hori da, Mikel Oyarzabal, eta gero, egun hitzeiten berarekin, eta zeizea zu hemen, eta hemen ebilen bidai baten, tal, eta justu ikusi genuen joten zenutela, eta egin dugu geldialdi bat hemen ikusteko, eta esan genuen, zeona, eta gerozikan, mantendu dugu erlazioa berarekin, eta bota genio, no, pixka bat liada hori bota genio, eta baiet esan zigun, eta aurrera. Eta emaitzarekin pozik, edo? Bai. Egi, ondo inzon, oso ondo inzon. Duo polita sortze zuten Antxonek eta Mikelek. Bai. Erto. Bueno, zona saio honetan, Euskal Herriko musikariak ezagutzeko plaza ere badenez, sorterriaz hitz egin dezagun, batetik, bueno, Donostitik ez da Markel, zuan Lazkaotik, eta kokatuko dugu, lehenengo viniloa, zeuen sorterrietan, ez dakit Nogenen sorterria Donosti izan beharko litzaken, Lazkao, edo non kokatuko zenuketen. Nik uste dut... Hemen ez da sartzen Danimarka, ez? Claro. Danimarka, aipatu behar, ezinbestean. Hori da. Hartu. A ber, Markel, zure sorterria denez. Donosti. Batez ere. Bai. Donosti hongo da, más o menos emendikan, ez? Horria, hortxe. Beraz, Danimarkak izan duela, Nogen sorterako orduan segulako eragina, baina Donostik eta inguruak zuen sorterriak eragin dizue, bereziki musikarekako saltoa, musikarekako pasio honetan. Esango genuke, taldea pixkat sortu zala, orain den taldea pixkat sortu zan, nire ustez, hemen ondoko Kristinanea edo Gladisenea parkean sortu zala, lehenengo aldiz... 0 kilometro. Kilometro 0, hemen gaude, justo sortu zen lekuan. Oso polita izan zen, Alex eta Biok elkartu ginen, egin dituna besti batzuk, eta aneri bidali genizkion, genuen lagun bat komunen anerekin, eta bidali genizkion, eta lehenengo ensaioa izan zen hor, eta horra ginen kalean jotzen da, bai? Eta kantuetan aipamen erreferentziarik bai zuen sorterriari, zuen inguruari? Nik uste dut abesti askotan ez dala zuzenen aipatzen, baina askotan aipatzen ditugula bai Donostiko edo bai Euskal Herriko Donostiri pixkate referentzia inez nik uste ura eta groseko muro hori eta gauzatxo asko daudela lagun arteko kedada hoiek eta hoiek bai daudela oso presente gure abestietan nik uste. Osongi, eta etxean, nondik edan duzu, zer edan duzu etxean bertan? Nik izugarrizko malgama handia daukat etxean. Ezakit Xabier Lete, incluso Radio Futura entzuten zen etxean ere bai, entzutan zen ere bai, gualtzen ez oso txiki ginenean, kotxean, La Oreja Dango gen diskoak ere bai entzuten ziren Goitibera, bat zeon bat, ezakit nola da, ezakit de Mater, Portonola da, ezakit olako bat zeukaten disko bat, hori Goitibera entzuten genuen beti bidaietan. Eta, bueno, Laboa ere bai, ezakit de todo un poco. Nik daukete oroitzapena, eske super gordeta, nire ama jartzen zanen igande goizetan etxea garbitzen jartzen zon Los Panchos, beti. Epa, nire Los Panchos pilo bat, Mana, bai jartzen zon, bai, hori dauket como oso gordeta. Gero ezek, bueno, Los Panchos batzutan abeste deu, Bai. Euskal Herrian askotan esaten da, talde bakotxak bere eszena edo duela, ez dara elkar asko nahazten, iritzi berekoak zarete?
Euskal Herriko musikariak esan nahi duzu? Estenari dagokionez, estilo eta popa egiten duenak askotan edo ez dela beste estilo askotariko taldeekin nahasten edo ez direla ematen alako binomioak edo. Guri gustatzen zegu pila bat nahastea jende guztiakin. Azkenen, askotan, horreko ginen hitz egiten, justo junginen Sevillara, Brigade Loko, Sune, Janus Lester eta Zeatik ezeko. Zeatik ezeko lagunekin. Eta elektrotxaranga bat ere bai, txaranga bat zen, barkatu. Eta, hitz egiten Brigadekoekin esaten, askotan jendeak jartzen dizu etiketa, zuk egiten duzu, punka, zuk egiten duzu popa, eta orduan, horregatik zea modu batera o bestera, eta horregatik entzun behar duzu A edo B. Eta ez, igual Brigade Lokokoak entzuten du Aitana Fuego eta gustatzen zaio pilo bat, edo igual pop talde batekoak entzuten du, Roten, ezakit, eta etzea egiten duzuna, beti, osea, hori daukagun honena, azkenean musika egiten duzu, ateratzen zaizuna edo egin nahi dezuna, baina horrek ez zaitu izten denbora guztian zirkuito edo estena batera. Bai, eta gero, hori musikai dagokionez, baina adibidez Brigade Lokoren adibidea jarri dezula, igual musikan, ez dugu asko koinzidituko, musika estiloan, baino gero pertsona bezala beste alderdi askotan, bai, eta egon ginen hitz egiten gai pilo bati buruz, egon ginen hor jolasten kartetan beraiekin, azkenen lagun bezala ere hor nik uste nasketa hori polita dela. Eta badakigu, Sevillako bakestitxo horretan, Alex Arteagarekin egon zinetela Brigade Lokokoarekin, eta galderatxo bat bidali dit, hirugarren tromboi joleren bat ere baduzuen prest. Akaso konta iguzue, zein den atzean dagoen historia hori? Iritsi ginen, gelitu ginen parkinan izan zen, Jumeko parkinan, eta ginen ordu erdi itxoiten, hori, txarangako falta da norbait txarangakoa, eta falta el tercer trombonista, eta como que tercer trombonista, hori iritsi dagoen oso kuriosoa, azkenean zen, erabat anekdotikoa eta galitu zen gero, gaixua galitu zen, con el mote trombonista, el tercer trombonista, hemen dator, sufritu zuen gurekin pixka bat, bazilea, baina, Doakiela, besarka, Brigade Lokokoi, ez da? Bai. Guazen bada, bigarren puntu bat, bigarren geltoki bat, podcasten lehen geltoki honetan, zona barruan bigarren geltoki bat zehaztuko dugu, eta eskatuko dizuet gomendio bat egiteko, entzuleari begira Euskal Herrian barrena, gomendatuko zenuketen planen bat, kulturala edo musikala. Eta jaialdiren bat, bereziki gustuko duzuena, talderen bat, proiekturen bat, zaigu ezin den, zergatik aukeratu duzuen, eta gero bidiloa kokatu mapan mesedez. Nik igual, ez naiz jungo igual musika taldera, edo nik itzen nuke pixka bat, atera genuen azkeneko lau bersioren disko atera genuen, eta aurkeztu genuen, hemen Donostiko espazio batean, Donostiko guardetxan, Urguleko guardetxan, eta, ostras, iruditzen zait, ari direla berreskuratzen, guardetxea gonda askotan, hori modu intermitente batean gauzak egiten, eta iruditzen zait, aldezarretik, ari direla sortzen hor leku bat, oso interesgarria, eraikuntza oso polita da, eta nire ustez mantendu behar dute hori, delako kriston arnazgune bat, edozin proiektu juteko, iruditzen zait oso interesantea. Eta bestetik ere bai, nabarmendu nahi dut, aurkeztu nunean abentzirkel gure aurreko diska, hori junginen herriz herri, eta iritsi ginen Iruñara. Eta Iruñan egon ginen laba zentroan, hor dagoela, nun dago, plazan edo bai. Plazan, eta lehen behintzator. Eta iruditzen egun denoi pasada bat, nola zeon antolatua, zemat jende juntzan, jende fijoa daukateola sortuta komunitate bat, iruditzen zaigula, ez dakit zuri, baina niri iruditzen zait oso babestekoa eta oso interesgarria. Ederto, bigarren binelo jarriko dugu, Donostin aipatu dugu, baina akaso bigarren igual Iruñan ere jarriko dugu. Igual bai. Venga, guazen ba. Jarriko duzuk? Oka, diguzu. Ederto. Hor arazo geografikoak. Gutxi gora, bera. Onartzen da. Ondo, ezta? Nik ere esan egorago. Bueno,
Ja, eske da txikle bat edo, bueno. Hortxe ederto. Usta berriei dagokienez, belaunaldi berrietan, zer garritu zaituzte bereziki musika proiektuen barruan? Ja, eske gu pixka zarra gari, ja. Aurrekon komentatzen genuen. Oain justo Alexekin komentatzen nuen aurrekon, esaten nuen, jo, eske oain talde asko ez dare musika urbanoa bezala egiten eta hola. Eta Markelek esan zigun, hori da zarrak zaretela. Osea, hori pentsatzen badezu hola, da zarrak zaudetela. Eta eske igual egie da, nik uste badaudela taldek, bueno, popa iten edo roka iten eta jarraitzen dutenak, baina asko eta asko entzuten die irratin eta urbano pilo bat, eta ni baina pixkat hortik, urrun, edo kanpo, edo ez dut hain beste konsumitzen hori, edo ulertzen, eta horrek, bueno, harritu edo ezakit, danitza. Neri duela gutxi bializian, ados nagoan erekin, Osea, pixka bat hori, ez justo, osea, urbano asko dagoela hori, eta nik esan nion, bai, ni ere zarra nago, eta kontziente naiz, igual, de repente zedezu, pues, baina, bueno, gustora entzuten dut igual, baina, eta nik gomendatu nahi nun, nezko goratzen izenaz, baina, neanaiak pasazian disko bat barkatu, nezko goratzen bere izena, baina, zan disko bat lau abestikoa, hitz egiten zuela, bueno, artistaren aita hil zan, eta zan pixka bat, egiten dion, disko bat, berari egiten dion disko bat, eta zen horrela rollo estilo, esango dut, Bon Iver euskaldun bezalako bat, nezko garatzen izenaz. Baina, bueno. Gero, akora bezkero, Hori da, botako esango duzu. dut, hori da. Eta bereziki zerbait faltan botatzen duzu, gaur egungo euskal estenan? Igual, indar hori, osea, jendeak daukan indar hori, egiteko kilometroak eta Madrilera juteko kontzertu bat ikustera 10.000ko plaza baten, eukitzea indar hori juteko zure herriko aretora, larun baten, betetzeko, ezakit, eta betetzeko zure areto bat. Txaloek bakarrik hitz egiten dute. Argi eta garbi, bekak bete baino, guazen gure herriko zirkuitu txikiak ere defendatzera, ezta? Hori da. Guazen guardetxea betetzera, tope. Hori da. Guazen no genen sorkuntzara, ez dakit hasieratik modu berean sortu duzuen lehenengo diskoa eta azkena? Nik uste taltzen jondala, ez? Bai. Bai, izan da zerbait, osea, lan prozesu aldatzen junda. Egia da, egin genuen azkeneko diskoan adibidez, ibili ginen pila bat, bueno, pasagera pixka bat abestiak zerotik, ideiak ekartzen ditugu, hasieran ekartzen ditugu Alexek eta biok, gero melodiaren matanek, eta gero junda pixka bat, gehiago protagonismo hori Alex hartzen agian ideia primogenioa ekartzarena, eta gero lokalean guguzion artean manzillatu dugu ideia hori, eta bihurtu dugu abesti bat. Hasieran izan beharretzuen abestia, baina, bueno, bukaeran gelitu den abestian. Eta bai, horrela, osai, junda aldatzen. Bai, eta gero nik uste diskoei dagokienez eta hola, igual, hasieran adibidez ez genuen produktorerik beraien laguntzarik, eta azkeneko diskoetan, izan dugu Nacho Murren laguntza hor produktore bezala, eta horreke bai diskoen grabaketan, edo sorkuntzan bertan bai aldaketak ekarri ditu, klaro, hasieran ere ogu jotzen eta abesten nola egiten genuen, eta orain nola izan degune bai aldatu dela, espero dut obera. Bai, ez da, taldean bertan beste iritzi bat izatearen garrantzi hori, ez da? Bai, eta askotan, igual, azten ari zeanean esan dezu, ez dugu behar, baina ez da behar hitza, agian ez da behar kontua, agian da, ezakit, ez da behar kontua, da, irikiko dizula beste ate bat, eta iritsiko zera esperientzia ez bakarrik emaitza hobe bat, edo, baina iritsiko zera zerbait osoago batetara, ezakit. Aberazten do. Bai, zenbat eta jende gehiago entzun, hobeto jongo zaizu. Naiz eta iritzia izan zure kontrakoa. Azkenen, lortzen badezu, produktore bat ekin hitz egiten badezu, eta zurekin lan egiten badu, eta ez badezu gustatzen, hori eramaten duzu ere, bai? Badakizu ez zaizula gustatu, orduan, aldezu esan, oso ondo, baina egingo dugu gure modura, edo, ez dakit. Eta noiz dakizue abesti bat bukatu dela?
bere sorkuntza bukatu dala? Bai. Edo entzuleak bukatzen du abestia. Askotan, abesti bat egin, igual, askotan markatzen du estudio hartzen dugula. Gu ibiltzen gara askotan azkeneko momentun gauza egiten. Denborak jartzeko Orduan muga. Bai, denbora, Presiopean hobeto egiten dugu lan, edo? Bai. presiopean egiten dugu lan, bakarrik, orduan, ez bali badaukagu epe mugarik, estudioa, ez bali badaukagu ezerrez, ez dugu lanik egiten. Orduan, denborak markatzen du abestia nola don, eta gero askotan igual, abesti hori nora iristen den markatzen du zuzenekoak. Askotan igual abesti bat gordina iritsi baldin bada diskora, erori egiten da zuzenekotatik eta ez dugu jotzen askotan. Igual ez durako guretzako, ez durako funtzionatu, ez dugulako gozatzen, jotzen. Eta beste batzuk aldatzen ditugu, zuzenekoan, bueno. Eta beste batzuk bukaudie estudio barrun, letrak, eta bar, ja, en el último minuto. Momentu bat ezaztu egin naiz, parkeko soinuetaz, dudarik egin ezin zenean, abesteko behar utxaz, ez ere ez jakiteak, zaila erraza bihurtzean, iraieko igande batean, itxaso etxera bueltan. Erdibana Toyota zarrean, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzean, beldurra diot loari, gaua bezi goizeani, hasi beste naiz egin. Eta batzutan gogoratzen naiz, saiatu eta ezinaz, egiazkoa zezun guztiak, eman ohi duen minaz, soi kontatzeko gai, egun batean hautsi izango naiz, kaleak luz eta segur gauez, zure zain. Erdibana Toyota zarrean, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzea, beldurra diot loari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin, gerozta gehiago, daukat faltan botatzeko, buelta emateko, enaiz eben geldituko. Guztia galtu duenaren, egun sentia izango naiz orain. Beldurra diot loari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin, gerozta gehiago, daukat faltan botatzeko, buelta emateko, enaiz eben geldituko. Zuzenekoetan argi dagoena da, publikoarekin lotura oso berezia sortzen duzuela. Hori nola landu du? Agertokian bertan nola sentitzen duzu hori bera? Feedbackaren garrantziaz nari naiz. Niretzako da hoberena. Osea, nik uste dut horre sortzen dugun konexio hori guk ere sentitzen degula. Badala pixkate bai guk saiatze gehala estenatoki gainen gure arteko harremana izatea, naturala, ondo pasatzea,
musika horrek ondo sonatzea, baina batez ere guk disfrutatzea, eta nik uste dut saiatze gehala publikoak hori jasotzea gugandik. Eta guri iriste zaiguna gehiena da publiko horrek disfrutatzen dunean, eta gero etortzen dienen esaten nola gustatu zaiten, edo ez dakit Finlandian jo deunen, edo Madriden jotze deunen, edo jendeak igual ez dola ez zer ulertzen, eta hala ere esatea, ze konexioa sentitu deten zuekin, ze ondo pasa deten, zema disfrutatu deten, eta nik uste horrek betetzen gaitula asko, eta ez dakit esfortzua jartzen dugun hortan edo ez, esango nuke ez pixkat, saiatze gehala aldegun naturalen jokatzen, eta igual hori dala iristen dana. Hori ez da entxeatzen, ez da? Ez da entxeatzen, hori ez da ensaiatzen, ez da lantzen. Ez que de hecho, ensaiatu behar dugu askotan hori pixkat, zenatoki gainen pixkat, formalagok izateko. Hortarako ensaiatu behar da. Nik uste, adibidez, kirolean bezala dela. Kirolari virtuosoa ez danak lan nahi behar du. Eta gu, ez gian ez virtuosoak, majoa gara, eta jazta, eta nik uste horra aldatzen dela kontua. Guk zer daukagu, disfrutatzen dugula eszenatoki gainean, eta hori daukagu. Gu ez gara, hasiko igual, jotzen ezakitze, solo ezakitze, ez? Guk egiten dugu ondo pasa, dakiguna disfrutatu, eta publikoak hori ikusten du. Eta orduan, empatizatzen du askotan. Gozatzen duena, gozarazten du, ez da? Hori da, hori da. Finlandia, Madrid aipatu dituzu, kanpoan, Euskal Herritik kanpo jo duzuenean, zer moduz, sentitu zarete? Publikoa oso desberdina da, Euskal publikoarekiko? Superrondo, sentitu gehan, ni behintzat atea izan gehanetan esperientzia da beti oso ona. Jutegea bildur pixkatekin, ez, Salamankan zein etorriko dan gu ikustea, Zamoran zein etorriko dan, Finlandian zein etorriko dan. Baina gero, gaina, berdin du zenbat etortzen dien horiek, ia beti gero, ez, Finlandian akordatzen ez jo genunen Tamperen, zeudela finlandes batzuk horrexeita mai batzutan, eta pixkatola guri behidatzen, baina, bueno, interesatuta bezala, eta ez dakit, leku bakoitzak dauke bere zitasuna, baina nik beti jaso izan dut behintzat kariño askokin. Jendea ez dala etortzen inungo, ez dakit, gu juzgatzeko inungo intentziori gabe, edo norbaiti seguramente noizbait etzaio gustatu eta gero junin da, eta ez dugu ezer esan, eta jazta. Baina gero iriste zaiguna da, jendeak disfrutatu dula euskerazko musika hori derrepente, hori ezakin nun. Eta Euskal Herritik desberdina, bai, desberdina da, baina desberdina dan bezala Gipuzkoatik Bizkaira ere. Hori esan behar nizun, Euskal Herritik ez dagoela batasun bat publikoari dagokien. Ez. Kolaborazio dagokienez, aipatuko nituzke, modako David, duplarekin egin berri duzuena, oso kolaborazio zaleak zarete? Bueno, nuke esango oso zalea gehala. Gustatzen zaigu kolaborazioa naturalak izatea. Ez zaigu gustatzen hori, zuzenekoa bezala. Gera naturalak, orduan, ez genuke bilatuko, baitugu, amesten ditugun kolaborazioak, asko gustatzen zaigu musikariekin, baina... Zeintzuk adibidez? Gu daukagu, el cliché Manfred Sons pila gustatzen zaigu, eta Markusekin kolaboratzea izango zen, hostia. Uste emailen bat iritsi zaila, por si acaso. Eta erantzunik heldu da? Baina disko guztitan, atatzen dugu diskoa eta email bat bidaltzen dugu, beti. Ez aio iritsiko, baina, bueno, bidaltzen dugu. Do you want to... Eta, bueno, Gorkak kontatzen zuen, berak Wizerrekoari bidaltzen ziola, ez, edo Errexegenzen matxinekoari, ez, Errexegenzekoari bidaltzen ziola, bai, eta gero kolaborazioa hortu zuen azkenan, orduan, bueno, ezakit, gu, hola gea, bueno, a ver si suena la flauta. Bai, bueno, gertatu dizegun gauza polit bat. Bai. Egin genunean, hori, lehen aipatu duten lau abestiko, lauko berreko euskararatu genitun, lau abesti, hori, etzienak gureak, gure bihurtzeko. Eta jo genuen Working Titles Damien Juradoren abesti bat, eta igo genuen. Eta, bueno, okorritu zitzaigun menzionatzea edo. Eta bera konpartitu zuen, eta jarri zuen In Tears, ezakitu, como que unkituta zeola, negarrez unkituta zeola abesti hori entzutean, orduan guretzako izan zen, como, joder, ze polita. Wow. Bai. Aurreagoa, saioa azken txan pasartuko bare, baina nahiko nizueke galdetzea bereziki kontzertu egun bat. Nogeren kontzertu egun bat, kargatzen astetik, deskargan arte, nolakoa da? Nik uste lehenago ere hasi dela egun hori. Claro. Egun hori hasi da goizeko 6:00,
esnatzen, bakoitza bere lanera jouten, laneko mobida guzti horiek ostiral bat, adibidez. Ei. Laneko mobida, ez dakiz zer, ui berandu aterako naiz, ui ni noa super justu, ez dakiz zer, aztu zait harmonika, ez dakinu. Eta gero ja lokalera iristen gea. Gero Markelek zuzendutako karga eder bat, egiten dugu, batez ere olatzeketanik, batez ere guk. Ar, Argi geratu dadila. puntualizatu behar dut, asko gustatzen zizkidala kargak. Osea, ez dakit Tetrisa, bai. Ekartzeitu prakamotzak bakarrik karga iteko. Izeritzen detelako pilo bat, eta orduan gero aldatzeko, osea, da pixkat kirola, bezala, pipa, Bai. dugu, bai, da pixka Hoi da. bat. Eta gero furgonetan, tokatzen den herrira edo lo que sea, jo, imaginatu amaiketan, eta gero buelta, zorte pixkatekin ordu bik edo lokalen, deskarga, olatzeketanik batez ere, berriro. eta gero ja etxera, 3:00 edo 3:30, eta... Lehen esan, komentatu dugu, eszenarena, kasu honetan, eszenak guri onura egiten digu. Azkenean, jotzen dugunez pixkat, esango nuke musika suabeagoa jartzen digute askotan ordu goiztiarretan. Ordu guretzako hori da oso ona. Iristen galako etxera. Eskertzen da, ezta? Bai. Eta furgonetan, zoaztenean, nor gidatzen du, ze musika entzuten da furgonetan kontzertu batera zoazetela. Esango nuke, ez dugula musika jartzen furgonetan. Ez? Gutxi. Gera Jo, oso duzue? txapasak. Ez, Jo. bueno, batzutan Batzutan jotzen dugu, bai. Batzutan jotzen dugu. Baina gera, hitzen gara hitz egiten, gauza laguna gara, baino astean zehar ez dugu aukerarik igual askotan egoteko, ensaiatzen dugu elkarrekin, baino ez gea egunero ez gea goten, orduan beti ditugu kontuak hitz egiteko, eta normalen etortzen denez, soinu teknikaria, etortzen da gidaria ere bai, etortzen da zaigu managerrak gidatzen du. Orduan, askotan izaten da, hori, eguneratzeko, asko gero lo juten dira, da pixka bat, egiten dugu pixka bat, askotan lanetik goazenez, ez daukagu lekua igual musika entzuteko, eta goaz pixka bat, burua garbitu, eta gero... Eta gero agertokira. Hori da. Urduritasuna badago oraindik ere, agertokira igo aurretik? Bai. Nik esango nuke justo gainea estenatokira atera baino lehen, hor jartzegea denok urduri. Urduri jartzegu tripan aste zaigu pixkat, eta... Tximeleta horiek, ezta? Tximeleta horiek, eta nik esango nuke betiko, nik uste hau musikari askok esaten dutela, baina lehenengo 3 abestiak pasa arte, tentsio pixkat, aber publikoa nola da on, zer da on hemen, pixkat kokatu, eta hortik aurrera ja hobeto, lasaiago. Eta gero, klaro, segun ze plazatan jotze deun ez da berdina, klaro. Bueno, batzutan, egia da, jende gutxi daunen, aurpegi guztiko oso ondo ikusten diela, eta horrek, urduri jartzen gaitu. Plazatu gorra dira ere bai, Baude herri batzuk, jos! Hotz, Bai. Hotza dago hor kanpoan. Euskaldunak! Bai, udara 40 gradu, baino kriston hotza estenatokian, bai. Eta behin agertokira igota, bertsioak presente egongo dira. Beti badago bertsioren bat kale egin ezin duena, zuen set list edo repertorioan. Juten gara periodoka, ez? Iten dugu bertsioa sartu, manzillatu, behin nekatzen geanean, beste bat. Eta orduan, zorte daukagu ditugula gero, gure egin ditugun bertsio pilo bat, alditugula atera nahi degunean, gero alditugu berreskuratu. Duela gutxi adibidez, jotzen genuen mashup bat, nasketa bat, eskakitanen Espainetan odola, eta Killersen Bright. Mr. Bright. Bai. Gero duela gutxi ere bai, zin jo nozkeneko bertsioa. Nola da, Seba Esguille y los demás, Amaralen bat, letra latuta, gure kriuari datzita letra bat. Ez dakit. Gero, denborarekin konturatzen zera, cover batzuk ez zenitula jo behar, baina hori da ona. Osea, azkenen, denbora batzen da, ez duzu, ze cover jotzen genituen hasieran, bai, nituzke joko inoz gehiago, baina, bueno, hor dago, hori esan genuen. Bizitza. Produktoraren. Bizitza bera bezala, ez da? Hombre, inbaituzu golako gauzak, ez diteko. Ederto, bueno, denbora agortzen doakigu, beraz, eskatuko dizutan, azken ariketatxoa eskatuko dutzuet, hemen aurrean etzen ditugu 4 vinilo hauetatik, bati bakoitzak bana buelta eman, eta bertan dagoen galdera irakurri eta erantzuten saiatu, bale? Hartu hemen, maiakin apur bat antxegabitz, hori da, 4etatik bat hartu, altuan irakurri, eta ea, erantzuna. Zein artistarekin egingo zenukete kolaborazio bat,
naiz eta musikalki zuekin zerikusirik ez izan. Berak erantzun baru edo bai, ez? Bosturi okurritzen mazaizu Alde utzi guztiak pentsatzen. Bai, biondako galdera. Perfecto. Utzi Aurrera. pentsatzen. Eske leheno itzein, nola beraietaz itzein deun, nik brigadekin ingo nuke, kolaborazio bat. Oso divertigarria, Putazo, bai, bai. divertigarria izango zen, eta gero zuzenekotan joe bai, bereekin. Bai, gustatzen zait, osea, hori erantzun behar nuen, Bai. bai. Oso ondo. Markel, beste galdera. Zein da publikoak gehien maite duen kanta eta zuek gutxien espero zenutena? Kombinazioa da. Publikoak gehien maite edo, bueno, gehien abesten duen kanta da, azko joten duen azkena, gure One Hit Wonder pixkat nora. Osea, bueno, ez One Hit Wonder ez dakit baino, gure abesti ezagunena. Eta jendeak gehien maite duena, eta zuek gutxien espero genuna. Osea, izan barra kombinazio bat. Ba, ez hor sortzerakoan abesti batzuk akaso, ez duzu espero, gero hit bihurtuko direnik, ez? Bueno, daukagu Asko abesti bat, entzuten da. euria dela Anderalteko lehenengo abestia, eta kriston reproduzio pila ditu, baina ez dakigu zergatik. Ez dugu jotzen zuzenekotan. Baina oso kuriosoa da. Ez geha ez da gogoratzen, nola dan. Ez. Baina, bueno, ondo, jendeak igual entzuten du etxea garbitzen, no ez dakit. Oso ongi bikote, bukatzerako orduan eta sonak badakarrelako zuzeneko musika bere DNA-an. Eskatuko dizuet, joko duzuen bertsioa asaltzeko, ze bertsio joko duzuen, eta kokatuko dugu mapan, bale? Eta horrekin ga, zuzenekoarekin utziko zaituztegu. Bueno, joko dugu Olaien Ziarteren zure mina. Eta iruditzen zego abesti bat da kriston temazoa. Ni goratzen naiz, onginen, uste elkarrekin onginela da badako kontzertuan, puede ser, zu bazinen, bai. Eta ni personalmente abestu nun negar baten kontzertuan, eta iruditzen zait kriston abestia. Bueno, idazten dio pertsona bati zerbait galdu duena, ez? Osea da, eta, bueno, kriston letra hauga, animatzen zaitu zet entzutera bere bersioa, hobe izango dela guk egingo duguna baino. Baino, ezakit, kriston letra eta kriston abestia iruditzen zait. Eski Olaiak dauke kapazidade bat gaina sentimentuak transmititzeko eta sentiarazteko. Kontzertu hori da badaban ikusi genuna Olaiana izan zen. Abesti hori batez ere, oso unkituta. De hecho, oraindik abesti hori entzuten dugu, eta, ostras, kostatzen da malko aguantatzea. Eta gu nola bagean bastante sentimentalak ere, Olaiaren zure mina. Aurrekon olatzek WhatsAppen komentatu duzun, Bai. geunden prestatzen abestia zaizen lokalerako, eta olatzek esan zuen, eske ez del lortzen abestia entzutean egarrin gabe. Bai. Eski, hola da. Ez da sintoma txarra, abestia... Ez da txarra. Mamia eta oinarria bat dituen seinal, ez da? Kokatuko du azkenengo biniloa beraz, Olaien Ziarteren, sorterrian kokatuko benuke. Aberre, eski, hau ondo naetin, Oro no zen, A ber, izango da, San Juan de Luz hemen, hemen nik Bai. eskerrik asko bikote, placer handi Zuri. bat Ni guretzako, esker zuri. eta orain, zuzenekoarekin utziko zaituztegu. Amarrak dira, ta mezu batek izoztu egin nau. Ez da egia, ezin da egiteke izan. Ez da isiltasun hau, baina soinu jasangaitza hori. Ze sufritu ote duen, hemen ez egotea, erabaki duena, leporaino egote hori, ezin zaion leporatu, ziari bertzeri. Berezia ez nekien deusutaz.
baina egiarran oroitzen zaitutain garbi, zure berezitasunean nahiago nuke zuretako kantua izango alitz rantxera. Baina utziko dugu aurrera gorako. Zer sufritu ote duen hemen ez egotea, erabaki duena leporaino egote hori ezin zaion leporatu biziari bertzerik, eta nork asetuko du orain utzi duzun gosea etxean talarrean, zure mina joan bedi behingoz ez dezala zauritu hemengo beltzeino.